Ezatzen bizi da egunero, bizitza zatartzen da kezatu ezkero. Kontua zarduratzea, gertatu denarekin, kontua da horrekin zer egin. Nik batut truko bat hobeto bizitzeko, esan behar da beti dena dela hobeto. Irudimena zabaldu, eman zeure onena, jarrera da azola duena. Gertatu zaizun zerbaitek, ilun jarri bazaitu, altzatu eta esan hobeto. Irribarre bat margoztu eta gogotik esan, gertatzen dena beti da hobeto. Autoa apurtu baldin bada hobeto, mugikorra galduta badaukat hobeto. Oinez joango naizta, lagunekin hitz egin, barruago inguruarekin. Etzeko lanak aztu baditut hobeto, logelan zigortuta banago hobeto. Ze ondo pinturak hartuz, pareta margotzea,